Max, Max, ahí viene. ¡Chua! Mañana, ¡zer egin duzu! Guazen, segi. Segi. Fabrika erabat erre da. Zute batek bete-betean harrapatu du. Hogeita bost gizonezko eta hundak emakume zendu dira. Emai da zoale bat. Beste bat nire. Hogeita bost gizon, hori beisbol talde oso bat da. Nola ez dituzte salbatu? Noski emakumeen errua izango zen. Beraiek zutea... Listo, ez zut gehiago aguantatzen. Aski da baduzu ordua isilik egoteko.